ala sintzu rondora luzatu zion, burumuina arras zartarazteko gisa, txatxok ezekien, ordrea eman eta ez gainerakoaz asolatzen. Buruzagien egitekoa erreza zela marmaranen bilala. San Andres plazak antoian, deboraren transportera gelditzen begimendu nuen. Prezioz eta zuko jautsi ziren, alde guztietara bea, noluen eta biok nondik agertuko ginen arangura. Kordokaren koropiloa askatzen lagundu didazu, mila esker, Daniel. Ez dakusat zergatik, onenetan hoberena da Etxepare apeza, konfiantza egiten diot begiak hertsirik, gure artean diogun eran. Arazoia duzu, izan funtsa, kideak hauduru dauzkat, deituko zaitut zerbait dukidanean. Bostekoa inarrosenion, aurra motel eta heze zuen gizonak. Ez nintzen nitaz biziki haro, gezura ez ahoskatuaren, ez niolako egiaren osotasun ankera bihikatu. Nik ere banakien sekretuak zaintzen. Eran diozu, urase izan zen noluenen lehen eska, keska. Zer, jana hildela, ez, aski goiz jakinen du. Soa kamionetaren atzealdera makurtuz konturatu nintzen, baratze gintzako tresnak mukuru zeguela. Eumira ehilarietako lura iraultzen eta beste hainbeste zulo irekitzen ahalko genituen. Euritakoak, lokatzen lanean aritzeko jantziak, botak metatuak ziren desordenatuki. Bai eta argizaiolikiko proletario buruzkoak ere, guztiak gureak ziren. Debora bolantean zen, skuli belaunetan, zoko eta presioz jaureko jaurgeietan nekez kabitzen. Gibelean, umetzen ninduela noluenen besuetan. Misterioz, zetorkigun Ilze Traunberg psikologoa ondoan genuen. Ezki faia galanta ginen. Eta deliberatua. Debora, bastera golentzeko jaioa zen. Musika pixka bat, zorabiatzen garela ahazteko, skuliri gehien gustatzen zaiona. Bizkitartean, kete beltzaren sotilak, xampa minimoaz zauritu zuen gure etxekandrerearen aupamena. Trazi xapmanen ahotz beroak biribila jantu zuen kasik zernaitzeraino. Autobidean, eskuak bata besteari zorbaildetan pausaturik, denbora ilunetako himnua bailintzan, kantaren erritmoan hurtu ginen guere, hold what you have in your soul. Hintxala. Zokoren desira hauen hegaldatu zen, lanabesen azantz metalikoa oihar zebilkigun zarnetzararko bihurgune bakoitzean. Nire ondareak ikusi nintuen kulunkari, aita zenaren dailua eta burdinbora. Eta ez nion estatuari erentzia zerga izpirrik ordaintzen, net beneficio. Smile. Euri eskela ari zuen, zarnaitzeko plazan giltzatzeke abandonatu genuen ibilgailu kargatu egia. Hiru urratxetara zegoen baseliza, ausartzea zegokidan. Bakarik noa, oiu egizu beharian,